Asteazkena izanik, Eurokaperen garaia, Saskibeloiaren txapelketaren txanda da hemen Bilbaoarenan, gaur hemen etxean Ratiopan hartuko du Dominion Bilbao Basketek, Eurokoparen barruan eta Eurokopa honetan, dagoeneko last 32 honetan, urrengo faserako sailkatuta 3 talde ditugu. Batetik Herbalife Kanaria Handia, bestalde Estrasburg, biak ala biak multzo berean kokatuta, eta aurreko asteaz geroztik era berean sailkatuta, behar bada txapelketa irabazteko hautagai nagusinetakoa den Errusiako Uniz Kazan. Josean Aldalor, arrastion. Arrastaldeon, iturriko, teguzetulit. Aurreko astean Alemanian gertatu zenaren ostean, Dominion Bilbao Basketek eskura du berriro urrengo faserako txartela edo sailkatzeko aukera. Baina horretarako lehenik eta behin, etxeko partio irabazi behar eta ea gero datorren astean gertatzen den. Bai, neko garbi ez, aipatu duzu zerrekin behar duen. Nola edo ala gaurko partida irabazten badu matematikak zerbait alde izango ditu, ez? Hala ere, azkeneko partidara begira jarri beharko dute, banbiten aurka, baino badaezpadare gaur irabazita hobe. Muturreko astea izan du Dominion Bilbao Basketek, Alemanian ondo irabazi zuen eta gero igandean ekaitz hori etorri zitzaion gainera bapatean, izan ere desgaste horrek gerora utzi zion ondorio txarra Valentzian. Normala denez, ez, helburua, lehenko asteko helburua nahiko garbi zen, ez, Bayern Munichen etxean irabaztea partida hori lortu zuten, eta gero Valentziaren aurka zalantzak zirela, lesioak eta, beste jokalari batzuk ere erdipurdi zebiltzan, eta horrek ikusita zein dartzu dabilen Valentziak, ezinezkoa bihurtu zuen Valentziako partida. Beste behin begiz gabe, hain zuzen ere, joaneko partiarekin alderatuta hori izango da alderik nagusina bi talde hauen artean, 101 puntu sartzetik dator Ulm, Alemaniako ligan, baina gaur berriz ez dauka ezer jokoan eta ez dakite horrek mesede edo kalte ez ote dion egingo Dominioni. Ez dakigu ze gertatuko den, ez? Askotan ikusten dugu horrelako partidak oso arriskutsuak bihurtzen direla eta gaur presiorik gabe etortzen da, ez? Alemaniko taldea. Eskumuturrak lasaiagoak izango ditu eta gero urduritasuna beste aldean izango da. Partida hasteko minutu pare bat terdi baino ez dira geratzen. Alemaniarrek ez dute zer jokoan eta gainera ematen du jai giroan hartu nahi dutela hau edo entrenamendu gisara izan ere, bi jokalari etxean utzi ditu entrenatzaile Alemaniarra. Juan de la Vega, horrela da, ezta? Arrastion guztioi alaxe da, Xavier, bi jokalari estatu batuar gainera, estatu batuar andana ditu talde Alemaniarrak zazpi, baina horietatik bik, Dasuan Butlerrek eta Taylor Brownek ez dute gaur jokatzerik izango. Alemaniako ligan ere kilikolo dabile Ulm eta horregatik xagian urrengo asteburuko partiari begira jarri dira eta aukeratu dute bi jokalari horiei atxeden ematea gaurkoan. Izan ere, datorren asteburuan ez ezik, urrengo astean ere aurkari beraren aurka neurtu beharko ditu indarrak Ratiopan Ulmek, alegia Bayerren aurka. Igandean ligako partida eta datorren aste azkenean berriz, ligaska hau izteko, Bayer hartuko dute etxean bertan Ulmekoek eta normala da entrenatzaile batek urrengo erronkoi begira arma batzu behintzat gordetzen saiatu alizatia. Normala denez, horrela izaten dira, ez, gaurko partida lehen aipatu duzu, ez, hor Libenatek nik uste dut ez daukala, ez, helburu moduan jarrita gaurko partida eta agian beste leku batera begira jarri da, ez, horregatik aprobetxatu behar du, ez, Fito Alonsok aukera bat imadu bere taldearekin. Dena den, ikusmira finduta izan dute asteburuan Alemaniarrek 101 puntu egin zituztelako Hagenen kantxan, eta normalean gauzak lasaitzen direnean, Kolgarien lasaitze horrek ekartzen du estanda, puntu estanda kasu honetan, ez? Hala dirudi, espero dezagun gaur horrelakorik ez gertatzea. Ez etxipartaren beharra badauka Dominion Bilbao Basketek. Noski baiet. Dudari gabe. Neurketa hasteko segundu batzu besterik ez, oraindik aholkuak ematen ari dira bi entrenatzaileak, jokalariak bilduta, eta gaur arratsaldean ustegabeko emaitza izan ere 3 partida jarraian daramatza Eurokap honetan galduta
gaur Pauken kantxan galduta gero Valentziak, gezurra dirudi, eta Ernest oraintxe bertan jokoan den beste partia horretan Limosek deskuidoan irabaziko balu, Valentzia kanpoan geratuko litzateke. Eta hori bai, zaplastekoa, orain arte, daraman bidea ikusita Pedro Martínezen taldeak. Horrelako liga eskala burrean akatsak oso gareizte ordaintzen dira, eta Limosen aurka galdu izanak bi partida horiek, eta gehitu ezkeo gaurko partida harrigarria bihurtzen da. Momentu enten ikusita gainaz, Valentzia ze zuzen dabilen, Endesa ligan, eta ze indartsu. Hala ere, gauzak aldatu egiten dira, arbitroak ere bai, jokoa, estiloak, jokamoldeak, eta badirudi Valentzia ez dela ondo egokitu, liga eskontan. Bueno, Dominion Bilbao Basketeko zale jakin bezate. Lehenengo laurdena bukatu da Munichen. Emaitza, Turkiarren alde, 14-20, Banbit aurretik da markagailuan. Abisua da, Bai. Abisua da, dudari gabe. Hortxe bien bitartean Emir Zabegic, Banbiten aurka lesionatu zen bigarren jardunaldian, hemen bertan etxean. Eta zorionez, etzen eskubiko eskumuturra izan, zorionez diot, beti ere lesioaren barruan eta horre dakarren kaltearekin hobe ezkerrekoa eskubikoa izatea baino, alde positiboak ere begiratu baritu bai. Eta bintzat fisikoki entrenatzen du, baina jaurtiketa ezin du behar den moduan egin. Bueno, gaur Morgan ikusten ari gara, berez, talde honetako izarra, hasteko aulkian utzi du Liebena jaunak, eta horrek ere islatzen du partidu hau nola hartu nahi duen, patxadaz. Hala dirudi, badakigu gainaz talde hontan Ratio Farmen bizkarrezurra estatu batuarrak izaten dutela Genter antolatzailearekin, eta baliabide guztiak halakoan izaten dira, bosteko honekin ikuste eta aurre egiteko kapaz dela, eta agian sorpresa moduan utzi du, aulkian bere jokalari baloratu. Bai, hau ez da euren bostekoa, ez da antzik ere, eta normalean jokatzen ez duten pare bat, asko jokatzen ez duten pare bat jokalari ere badaude kantxan sartuta. Bizkor jokatu nahi izan dute Hanak eta Mumbruk, bizkorregi behar bada, saskira begiratu bai utzi behar izan du baloi hori, eta orain alemaniarrak erasoan dira. Genterre atolatzaile titularra izanik, Newmanen gana ezintzen inundik inora Babeme baloi hori iritsi. Eta behar bada gaur Newmanek minutuak bai, baliatu ditzake Bogrisen borroka horretan. 30 segundu joantezkigu dauneko, berriz ere erasoan da Dominion Bilbao Basket. Etxean 3 partida irabazi eta lau galdu ditu Eurocup honetan. Dudari gabe, beti ere fidagarriena jaurtik eta egiterakoan, txapelketa honetan bederen, dairiz bertan da, Oso jokalari fidagarria da, portzenta izugarria lortzen dituenak, eta askotan apurtzen ditu beak partidak, kanpoko jaurtik eta horrekin. Newmani ondo utzi orain Babek, Newmanek gaizkiz, eskura zeukan saskirak eta ez du gauzatu, eta Bogris erne errebote hartu eta Hanari emateko lehenengo pase hori. Hana, bertan zirten da, oso garbi ikusi du. Izan ere Rubit lo zegoen. Eta Dairiz bertan da, lasta 32an iruko gehien sartu dituen jokalaria, 17 18garrena sartu berri du, 4 baino gehiago partida bakoitzeko. Bai, 48 zeramatzan guztira. Rabit, hau bai dela beste, jarritu berreko beste jokalaria, Rabit eta Morgan dira talde honen zutabe nagusiak, Genter antolatzaile Hermanerarekin batera. Bertan zirten da kanpora, Papari da haren gainean eta horrengoz 5 puntu egin dizkio. Aurtengo txapelketa honetako patua da, ze bertan puntua berehala pilatzen ditu. Behar bada etxetik kanpora maizago egin du hori, etxeko partidutan baino. Saria izan zitekeena, harrigarria da Bogris egol baloia harrapatzen duen bakoitzeko beti ere pasea kanpora ateratzen du. Ez du jarraipena egiten. Sisteman bidez, landutako jokaldia da, beak ere badakielako hor zaitasuna dituela, ondo bukatzeko jokaldiak eta hemen ez du ez da saskirari begiratu eta beti kanpokaldea ateratzen du, hirukoren baten bila. Eta eskautina ez dute oso ondo eginda Alemaniarrek, izan ere Babek pase hori jan egin du, Bai, nik usteet Babek ardura bat badaukala, partida honen hasieran. Nola edo ala harreta ez galdu, bertasen gainean
eta beste kontu guztiak albo batera utziko ditu. Bradley. Erasoan da falta, ondo bokatuta zegoen Jana eta talka egin dute biek, baina Jana geldi zegoen. Alemaniako talde askorekin gertatzen moduan, Ulmek ere ez dauka pivote nagusirik. Jokalari bizkorrak. Polibario duenak, Hori da, atletikoak. Mumbru. Babe, markaketa dauka, ez dauka pasea argi. Oain kontuz laguntza etorri da. Eta konturatu denerako, Babek aurre hartu dio, legez. Hor da, estatu batuarra. Baloia utzi nahi zuen, Bogris atletik etorri eta errebotea jaso. Ez zuen talde haundi baten itxura eman Ulmek joanekoan. Eta uste dut, Dominion Bilbao Basketek bere momentu hartzen balin badu, ies egin dezakela markera joan bere ala. Oso lasai ikusten dugu, Alemaniako taldea eta gian hau da momentua, alde txiki bat lortzeko eta lasaiago joateko partidan. Ondo kargatu du errebote Ale Suarezek eta falta lortu du behintzat. Bueno, gaur Atletiken partidurik ez dago. Eta zaleak torri dira. Bai, nabari da hori armailetan, Bayernen aurka ere sarrera zen txarra izan. Ia 6.000 zale egon ziren, eta gaur nik uste hortikan gertu egon dira. Bueno, uste dut baloi guztia bertasin amazizkiola, 8 puntu denak beak sartu ditu. Bai, eta badirudi lehen aipatu duzuna, eskautina egin gabe etorri direla, ikusita CR-ez jasotzen ditun jokaldiaren bidez, ondoko marratikan prestatutako jokaldia eta askotan egiten duna, bertan zentzat Dominion Bilbao Basketek. Denboraldi hasieran txalo gutxi entzuten zituen Georgios Bogrisek. Orain, jokaldi guztietan zerbait on egiten duen bakoitzeko, etxean behintzat, txaloak entzuten ditu. Langilea da eta garrantzia handiko jokalaria bihurtu da, eta, bueno, partidu ero erakusten du, ze ondo moldatzen dan eta nolako lan iluna betetzen duen. Desorekatuta, denbora gainan zukan, hartara jaurtik eta alaberregez, errebote itxidu berriro Bogrisek, problemarik gabe ari da atzean aldaratzea zaintzen Dominion Bilbao Basket, Bertans, Janari eman, Dokan Garbi lehenengo aukera hortan, baloia utzi ondo. Bendabiziko 2 puntuak, Glen Janak. Henri, alonetara denboraldi hasita iritsi da. Zanera, aldaketa batzu egin ditu Ulmek, hori joaneko partian ere esan genizuen. Bat. Jokalari berria, baina denboraldi hasita, iritsita. Zanere, punta-puntako estatu batuarrak ez daude Alemaniako ligan. Eta hartara denboraldi hasi eta bukatu bitartean taldeen egitura asko aldatzen da liga hartan. Aurten badaukagu esperientzia, bikoiteak izan dira. Esperientzia badaukagu, Dominioni Alemaniako ordezkari hainbatekin jokatzea tokatu izan zaio. Bai, hau izan da laugarrena, Bi lehenengo fasean eta beste 2 multzo labur honetan, txiki honetan. Eta horren esan berri duzunaren erakusgarri, hemen titular izan diren 2 jokalarik, Henrik eta Babek, demoraldia hasia zela, iritsi direla Ulmeko taldera, bata azaron eta beste abenduan. Henry. Rubitek aurre hartu dio Ale Suarezi. Bab. Ez da egitek ezote gauden gehiagi lasaituta denak hemen, Hala dirudi, oso erlajatuta ikusten dugu, Ulmeko bostekoa kantxan gainean, nahi bezala lehen aipatu duzu entrenamentu moduan, ari direla, eta orain arte errezegi lortu ditu puntuak Dominion Bilbao Basketek erasoan, eta defentsan gehiegi ez du behartzen, talde zuria momentu enten, eta oso lasai ikusten dugu beltzezko taldea. Duela 3 denboraldi, lehen aldiz hemen Bilbon jokatu zutenean, 101 eta 78 agintu zuten beltzezko orduan. Eta gaur ere uste dut gauzak ondo bidean, antzeko emaitza lor dezakela Dominion Bilbao Basketek. Kontua da, desgaztea ere bidean utzi duela, orain arteko ibilbidea nolakoa izan den ikusita. Horiz ere jokoa trabatuta, falta egon da. 10-4 markagailuan. Txetik kanpora puntu asko ez ditu sartzen
Ulmek, eta esan dezagun aurreko fasean Tai eta Valentziarekin neurtu zituela indarrak, eta bai Valentzian baita Zaragozan ere galtzai irten zen. Beraz, Entesaligako taldeak Ulmekin alderatuta gehiago dira, eta izan behar dute. Bai, normala denez bai, ez? Eta gaurko partidan ere nik uste dut hori nahiko garbi utzi beharko duela Bilbo Basketek. Urratxa genitu azken baten imanez, ezin lehenabiziko aukeran gora egin. Ondo utzi diote Suarezek eta Bogrisek. Urratxak etorri dira honen bestez. Bueno, martxa hontan ere patxadaz jokatuta, ez dago presarik eta presio ere arintzen joango da pixkanak Asito Alonsoren taldea. Jana. Hangi gainean ikusita atzera egin behar berriz. Bertans. Horrez zaukan aurrera egiterik. Oso urrutitik Mumbrú. Bogrise eta iritsi, Hangi bai. Motorra martxan Enrik, zabaldu. Zain da Brembli eta Lenez, baina orain bai. Bakar-bakarri zegoen. Bai, zaindu beharreko mugimendua, ez? Horrelako jaurtiketak egiten badira, balantzea ere prestek urti behar du, edo bestela lehenengo paseak gelditu nola edo ala, ez denbora emateko taldek idei ondo kokatzeko defensan, eta hori ez da gertatu. Debbie Breiblin estatu batuar izena duen arren, Alemaniarra da, Kolonian jaioa. 10 eta 7, Newman. Alemaniako selezioan izan zuen sartu itera labur bat, gero beste joklari batzu sortu dira, taula azpian jokatzeko eta lekua itxi indiote. Puntu batera, ipini da batean Ratiopar Ulm. Kutsatu eginda, ez? Ritmo hontan nik uste dut lasaitu egindula bere defensa Bilbo Basketek eta ondo etorri zaio aurkariari. Gehiago gortu beharko du Bilbo Basketek bere defensa abantaila lortzeko, ez? Kontrarasoak errebotea zaindu ondoren eta azkarrago jokatuz. Chris Babek Mumbrúren urratsa behartu ditu, eta horren aurrean Asito Alonsok, Mumbrú bera kendu, Ruof kantxara atera, Raul López ere irten da kantxara. Partida beltza darama Mumbrú kapitainak erasoa. Ez du punturik sartu eta urratsa. Sartu behar zuen baloia, baina Bremblik atera egin du. Sartu ala Rufe gaur izan du, bere aurkezpen zigilua usteko aukera, organ dagoeneko kantxan da, bat, Rubit, jokalde hauek gustoko ditu. Hau dira, biganrola inatzetik hasita, behin baloia eskuetan hartuta, temati jarretzen da horrera. Mugimendu oso fisikoak dira, eta hor bai izugarriak erakusten ditu, eta hor bai gelditu behar dituela, ez? Talde moduan defenditu ezkero Bilbo Basketek, bestela nahi bezala jokatuko dute. Huts eta 7ko partziala, eta honen beste aurretik ipinira lehen aldiz Alemaniarra. Suarez, hirukoa. Ez du bazterretik hirukoa sartu, kantxaren erriti baizik, hau da, zirkuluaren herri gunetik baizik, eta hori adieraztiko modukoa da, normalean, kokapena beste bat hartzen duelako magokoak. Erasoan berriro, puntuko aldea, Raul López, Bogrisen blokeoa eskatu du, harripena bazegoen, baina etzaio pasea iritsi. Aldaketa bikoitza orain Libenatek, Ulmen, Brown eta Kanter antolatzailean aipatu duzu, duela 3 urte hemen jokatu zuela Ulmek, eta ordutikan jokalari bakarra geratzen da taldeko kapitaina Per Gunter. Bai, joaneko partian aipatu genuen Gunter eta Libena jauna entrenatzailea, hoi dira, geratzen diren bakarrak eta iaztik 4 joklarik baino ez dute jarraitzen talde honetan aurten. Alemaniako ligan aldaketa andana handia izaten bai daudaran. 16 eta 11. Alemaniarrak aurreratu dira, Huts eta 7ko partzial horrekin eta erantzuna berehala etorri da. Bai, Bertansek berriz ere ondoko marratikan prestatutako jokaldi batean, ez? Hor jasotzen ditu, blokeo pare bat goikaldean eta bakarti xamarten bada aukerak izaten ditu ondo bukatzeko eta dagoeneko 3-3, ez? 3ko marratikan. Bueno, Sitori ere ondo torreko zaio gaur. Talde guztia aktibo ukitzeko, bereziki urrengo asteko norgehiagokak prestatzeko. Ligan Murtzia hartuko bai dute bilbotarrek asteburuan. Eta gero, Turkiako erronka edo final hori datorren astean. Bidaia ez da erosoa. Ez, luze xamarra izango dute. Hegazkinaz gain, txalupa handi bat hartu behar. Fosfora gurutzatzeko. Eta hori beti ere nekagarri izaten da. Eta gero ohiko autobusa. Zaldin ez dire ibiliko, ez da? Ez dut uste. Ez dut uste.
hegazkina. Ez dela Munbruren bizkarra. Itsasontzia eta autobusa, datorren astean. 18 urteko bidaia da. Ruoff. Braun gainditu da, ondo utzi Erbeli. Falta barkatu dute Brauni. Geldi zegoelakoan, ez dute faltarik adierazi epaileek. Morganen gainean orain Erbel eta Borja Mendia sartu berria. Gabete izango du Ulmek. Eta Sito gaur aulki guztia dantzan oso goiz ipini du. Zetagoneko Todorovic kenduta, jokalari guztiak erabili ditu, Bori ere kantxara datorrelako. Eta aldiz, Liebenak hori egitea normalagoa da, ze ohitura hori Alemaniarragoekin ikusi izan dugu. Izaten da, errotazio laburrak eta ohiko jokoa ari da egiten, Liebenatek eta albiste ona, zalantzak aipatu ditu partidaren atarian Sito Alonsok, baina Raul López ikustea momentutan kantxan albiste ona da. Ez dute elkar ondo ulertu Borja Mendiak eta Erbelek. Martara jabetza du berriro Ulmek. Günther. Ia 6 asistentzia batez beste. Eta partidu borobila egin zuen igandean Hagenen kantxan. 19 puntu sartuta. Hace falta pitatu dioten Borja Mendiak. Mendiari. Zazpi 8 minutu batez beste. Eta denboraldi hasieran hori espero zuen. Ez, inor gutxik espero genuen eta pentsatzen dut beak ere ez zuela. Uste, hain beste minutu jokatzea partidero. Babek ez, ondo Biorik, baloia aur goian harrapatu du. Raul. Erbelen laguntza. Baina, fisikoki, Babek jarraitu ahal izan du eta lortu du baloia harrapatzea. Hauek abeziak Raulengan ikusten ohituta gaude. Hala ere nik uste falta egin diotela, hor, baino botea oso altu aritzen ematen momentutan eta oso ondo aprobetxatu du defenditzaileak baloi hori lapurtzeko. Morgan. Joaneko partidan apenas sartu zen jokoan, bi falta egin zitulako oso goiz. Bab. Morgan, Erbelekin gelitu da. Ondo laguntzan, Ruoff. Baloi eske Mendia usar. Zan ere beste jokalari gazte badauka bere aurrean, Ferner. Erbel Morganekin gelitu da, Rauli eman. Bueltatu, zabalduta zegoen Ruoff, ez du ikusi. Eta falta Braunen aumenta. Zain italiarren aburuz. Urtero esaten dugu ez denboraldian, zaleekin egindako entrenamendu antzeko joetako bat gertatzen dela eta uste gaurkoa dela hori, Dominionen kasuan. Bai, hala dirudi, baino partida arriskutsua bihurtu da egiten. Hori bai. Oso bigun ari dako defenditzen duen arte eta behar gutxi daukalako, Bilbao Basketek kontuz honekin, estutzeko gehiago, bai. Hauek animatzen direnean, jaurti baloia eskuetan hartu eta iritsi ala egingo dute jaurtik eta ordena den Genterrek ikusi du denbora gainean zegoela, laurdena amaitze hartzela, jaurtik eta alabe arrez beraz, 16 eta 11 honen bestez markagailuan. Eta Munichen aurretira markagailuan bigarren laurdenean, Bambit. Amabost, 16 joklari erabilitu dagoeneko aurtengo Ratiopar Ulmek bere plantillan. Gaur 10 joklari baino ez ditu ekarri Liebena jaunak. Eta horietako gazte pare bat. Fernerrek normalean 7 minutu jokatu izan ditu orain arte. Eta gaur uste dut 10-15 jokatzeko moduan izango dela joklari alemaniar gazte hori. Ze 10 baliabiderekin minutuak gehiago izaten dira. Eta beste jokalari oso gazte bat sartu da Xavier Rourer, gehi urte ditu, eta honek ere gutxiago jokatu du 2 partida baino ez, eta batez beste 2 minutu baino, pixkat gehiago. Hau ere luzea, jokalari gazte baina luzea. 2 metro eta 12. Baina gorputza falta du, Tomea da. 5 puntu goitik Dominion Bilbao Basket.
Bi garaipen eta 3 porrot. Gero esan da 2-2. Eta hirugarrenaren bila, bide batez etxean daukan desoreka hori orekatu nahian. Herbel, horrondo inguratuta dabil, ze pasona, erra. Egia bizkarrean zituen, Ze ondo inguratuta zegoen eta ez dakit nola izan den gai. Boriren etorrera ikusteko eta pasea ederra izan da benetan. Hortxe duzu, errepikaldia. Jauzi almen ikaragarria doka. Oso luzea ez denarren Borik. Lagunta oso ona egin du hor, ikusita gainaz erdi salduta zegoela Herbel. Eta mosketa hortan aukera hon bat eman dio pase hori banatzeko. 3 puntuko jokaldia honen bestez. 19-13. Gaizki ipini du Ganterrek baloia jokoan. Borik ez. Hirukoaren zai ginen badenok. Blok. Ferneran aurrean, zabaldu. Eskiari da hori. Ondo. Ona da. Bikain. Dotoria jokaldia. Alde batetik bestera. Lehengo aldera itzultzeko eta ze ondo erabaki duen Raul Lopezek. 22-13. Morganen gana ez da baloia iritsi. Herbel aurreratu zaio. Saiatu da gerora Bori. Txaloak ze. Zinezkoa zirudin baloi horretara iristea gertatu den modua. Baina hor da alegina. Eta hemen dago gakoa. Txinparta batekin partido utzi dezake Dominion Bilbao Basketek eta oso eroso bihurtu bide batez. Ikusita gainaz ze jokalariak dituen momentuetan Sito Alonso kalkian nik uste mendean hartuta daukala aurkaria, Bueno, hala ere agintzen ari da, errotazioak banatzen eta tensio gutxi ikusten dugu. Urratxak, urratxa dira. Nabarmenak izan dira. Ardura gehiagik, baloia jasoen lekuan jaso eta ez eronik ateratzeko Prowlerrek. Presio gutxi dauka, Beharentzat gaurko partidak. Kino adierazgarriak inditu libenak, Izan dio, hemen izan baldin badira beste aldean ere izan dira. Horreko jokaldian. Baina pasea gaizki. Brown. Aiko alandoka Borja Mendiak eta Gaztenari falta Zaine. Zaleak aserre. Erabaki horrekin. Dagoeneko bigarren apitatu dute, Eta, asko implikatzen den jokalaria da. Defensako lan hortan Borja Mendia eta agian falta horiek pitatzea oso errezak dira. Bueno, Sito Alonso berez, Morganen falta da, kontrazo hori bertan bera utzi du. Zatera ninduan Sito Alonso, betidanik, bai Badalonan, bai Donostin, bai hemen, Gaztei eskatu dien lehenengo gauza, atzean egin beharrekoa egitea. Eginkizun aurrean beste batzu bete behar dute, baina atzean bereziki alduten guztia eman beharran dira, eta alde hortatik Borja Mendiak eman dio, Lan horrekin, lortzen dira minutua jokatzea, eta horregatik hainbeste minutu jokatu ditu da. Etzen intentzio txarra hori, baina pasea etzen zuzena, Günther, ies egin di baloiak, hori bai, Raulek ikututa. Tale emanak gustora, Baina ez dakit zer esan dion Gunterrek libenati, baina barrezka hasi da. Entratzaile oso gaztea. Eta esan berra dago. Alemaniarra. Brown. Roberrek zabaldu nahi zuen bidea, baina ala modu zabaldu dio, Etzen oso txukuna bide hori. Raul. Herbeli hurbiltzeko agindu dio. Bori, Mendia. Roberrekin geratu da. Hau sartuko alda. Pasea. Etzen txarra, baina hortik ezin zuen zutitu Borgek. Morgan gainean egon da, Ruof. Bori. Orain bai, Bikain. Eta hor Herbelek. Beti gora utzi ordez. Baloia lehenik eta ben goian izan behar zuen. Pasea jasoala. Mogimendua hasita zeukan eta desorekatzeko arriskua, ikusi du agian bere buruarekin horregatikan jaurtik eta arraro xamar hori nahi zuen egin. 22-13 puntuan gelitu da. Azkeneko minutuetan Ratiopar Ulm.
Bayerrenek gertatzen bezera, botikekin zerikusia duen enpresa garrantzitsua da Alemanian, Ratio Park. Haren babesa aspaldi dauka talde honek. Bueno, Ulmek izan duen bigarren talde profesionala. Raúl. Herbelek eskatu du. Bai. Aukera badauka, jokatzeko nahi bezala, Newmanen aurka Herbelek irekitzen badu zaintasunak izango ditu, eta gehiegi gerturatzen bada, buruz gainditzeko defentsa hori ere, aukera bikaina. Kontraso argia da, goiti bera. Hor da txikizioa, baita Libenarek, gutxartea ere, 27-13 dira, dominio Bilbao-Basketek, 14 puntuko tartea zabaldu du markagailuan. Bigarren laurden honetako, 3. minutua gaindituta. Amasei eta 11 bukatu da lehenengo laurdena, baina bigarren honek hartu duen itxura ikusita, bapatean Mumbruk orain dela pare bat aste botatako hitzak gogora etorri zaizkit, non partidua galduta gero bota zituenak, esanez hain nabarmen galtzen duzunean, zure lehendabiziko pentsaera zera da, urrengo partidua noiz hasiko den begiratu eta desioa sortzen zaizu. Uste dut Valentzian gertatu denaren ostean agian gaur dominio Bilbao-Basketek nahi zuela lehenbailen jokatu partidu hau. Eta saiatu, ez nuke esango gauza bera egite, baina atzera ibilibitza bai. Bai, ala ematen du, ikusita gainaz ze gaizki jokatu zuen, Valentziaren aurka, gaur aukera paregabekoa dauka, Arantzorik entzeko eta partida hon bat eskintzeko. Eta guztiak, konforme gelditzeko partida honekin. Bueno, bien bitartean, Bayerrek irauli ditu markagailua, Orain 6 puntu goiti dira Alemaniarra Babilten aurka. Berriz ere defentsa lo harrapatu dute. Normalean ondoko sake hori oso ondo menderatzen du Sito Alonsoren taldea, ez gaur bakarri, Oroar. Bai, eta ikusten dugu, ez duela oso ondo prestatuta ekarri. Ulmek eskautina ikusita zerrez apurtzen duen nahi bezala, ondoko marratikan jokaldiero saskirak eta lortzen. Bardun gezurretan aritu da Libena partidaren atarian, esanez honea torri direla irabaztea. Bai, bueno. Intentzioa gauza bada eta gero realidadea beste bat. Noski baiet, eta nahiko garbi ikusten dugu hemen, ikusita CR ari den jokatzen ondoko marratikan dominio Bilbao-Basket orain arte. Genter, garai batean Alemaniako selekzioko antolatzaile nagusia. Gerora eta urteen poderioz beste batzu etorri dira. Nere ateak itxita ditu Genterrek. Ez eta berriki Alemaniako All-Starrean dela izan den jokalari ikonena MVP-a. Hori zen falta Morgaren gainean. Raúl, tira, dena ipatu dugu, Kili kolore dabilela Bundesligan. 20 partida jokatu dira bertan eta horietatik 12 irabazita 8 galdu ditu, noski. 8. da, dira 8 playoffetan sartzeko mugan dago, Bilbao-Basketen antzera. Baina, Eurokapen nabarmen potxa egin du, bigarren zati honetan lasto 22an. Eta berak esan du, Libenatek helburua eskutsik ez amaitza dela lasto 22an. Bueno, gaur ikusiko dugu, azkeneko jardunaldian etxain jokatuko dute, derbi Alemaniarra Bayerren hau. Azkeneko 4 urtetan, 3 bider egon dira lasto 22an Eurokapen, eta horten ematen ari den irudia ez da ez aurreko urtetua. Osa sartu da Bori, Newmanekin talka egin, falta jaso du Suediarrak, baina daukan gorputzarekin eta Newmanekin alderatuta sartu inbertzen horre. Hauza, jokatu du hor, hemen ikusi ditugu nolako doaiak dituen. Hala ere, horrelako barnekaldiak oso arriskutsuak bihurtzen dira espaldimaz usartzen. Eta zintzilikatuta espaldimazera gelditzen, eta hemen ikusi dugu, ze arriskua, eroritzeko momentuan. Bilboko epeltasuna. Etorri zaio ondo, Suediarrari. Suediako hotza. Bai. Josean gogoratu duela gutxi egin zuen lesioa, Eurokapeko partida batean, taloian ere sekulako jauzia eman da gero. Bai, baina horre jana konpromiso handian ipini zuen orduan, Bayerren aurka. Zatzen, ez? Hala izan zen, bai. Banbit agian. Edo Banbiten aurka.
azken aldera, hori da, azken jokaldietako batek. Hala ere, astebururako jokatzeko preste. Eza gara ditu Braunek, falta eskizaleak, errebotean borroka latza, Morgan, eta Morganek jaso du lurrean zegoen Zaborra, eta utzi du. 9 puntuko tartea. Hana. Bestalean ikusi du Bori bakarri. Pixua zekarren baloi horrek, ala ematen zuen bentsa, baina labur utzi du. Eta orain utxartea Sito Alonso, izan ere, 29 eta 22, eta jokaldi hau ikusita, hitzak endu diate Alemanerrek gautik, ze aukera emanez gero, minutu pare batean, arazo txikiren basorrezak Ulmek, ikusten dugun bezalaxe, beti ere konzentrazioa albo batera utzi ezkero Dominion Bilbao Basketek. Hamaika eta biko partzelarekin hasi du bigarren laurden hau Dominion Bilbao Basketek, eta orain berriz 2 eta 10 partzela jaso eta gero, markagailuan 7 puntuko aldea, berriz aldaketa batzuk, bosteko agokitzeko egin ditu Sito Alonsok, bertan eta Monbru hor dira, espadaz, ez du Ul berriro horre gainen ikusi nahi Sito Alonso. Monbru, denbora nahikoa, irukoa. Ondo atera du Janak baloia kanpora eta Monbruk ez zeukan inungo oztoporik. Brown, behandu iritsi da Monbru. 32 eta 24, 8 puntuko aldea markagailuan, Jana. Suarez. Nemaren falta, behian. Baina bonusean da honeko Ulm eta beraz jaurteketak izango ditu. Oso ondo provokatu du, ez horre geldizina bihurtzen da, bertan. Eta beak ikusi da aukera barnekaldi hortan, pibota hundionen aurka jokatzeko, ez? Hemen ikusi dugu Newmanen zaintasunak aldoko mugimendu horretan. Eurokapen horren jakitun da bertan, partidu guztietan saiatzen da jokaldi hori egiten, Bizpahiru 4 aldi izango nuke. Eta saria lortzen du, ez? Ia jokaldiero. Bihartik eta sartu ditu, alde hortatik Dominionek ez dauka inongo arazorik ez ligan ez da Eurokapen ere, talde ziurra delako 4 metro eta 60 zentimetroko marratik. Gaurko partidan orain kezka txiki badauka Sito Alonso, erasoko errebotearekin, hori bai ez duela ondo menderatzen Dominionek eta talde itxuronekin gutxiago. Nola. Azu baloi hori Suarezek, Jana. Atzera banatu, Suarez pres. Erreboteak arratu du Bogrisek eta ara. Newmanek ikutu duelakoan, jabetza bilbotarrentzat. Ez zailo gehiagik komeni puntuak trukatzea bakarrik Dominion Bilbao Basketi, ez? Albaldi badu areagotu aldea, ez? Bigarren zatiari begira lasaiago iristeko eta, errotazioak nahi bezala moldatzeko Sito Alonso. Josean, lau talde Alemanirrekin indarra neurtzea egokitu zaio horten Dominion Bilbao Basketi. Zatzea iztu dutzen dela lau horietan aulena edo erresena. Aia ematen du, ez? Ikusi genuen gainaz joaneko partidan zerrez mendeatu zuen egia da, partida honba jokatu zuela, ez? Etxetikan kanpo Dominion Bilbao Basketek, baino gaur ikusten dugu, ez? Zenbateko biuntasuna eta uldadea erakusten duen, ez? Ulmeko talde honek. Bai, eta Juanek esan duen bezala, azken baten 8. da Alemaniako ligan, behin-behineko sailkapenean, 18 talde direan ere, Frantzia eta ACB ligarekin gertatzen den moduan. Baina gero, Bonn eta Oldenburg atzerago sailkapenean. Hori bai, Oldenburg lana ematen ari da bigarren fasonetan Eurokapen. Eta hemen Bilbon ere Dominion Bilbao Basketek gorriak ikusi zituen partidura irabazteko, goan izango duzune. Bonnekin berriz erresago. Bai, ala dirudi, ez? Oldenburg agian talde fisikoagoa da eta hor zaitasun gehiago, ez? Sartzen ditu, kantxaren gainean. Eta gaur ikusten ari gera, talde honek ez dauka zer egin momentuetan multzoan eta badirudi horrek ere biunago jokatzeko aukerak ematen dizkiola. Ana! Tubaloi horre sartu nahi izan. Brown. 7 minutu bete dira. Atzen aldira bidean. Bigarren laurdenean, hemen Bilbaorenan. Kanpotik saiatu da Brembli.
Aitzerdi. Eta Bogrise jarraitzen du erreboteak pilatzen. Dagoeneko 5 daramatza. Mumbrú, beko zutoinan gelitu da. Zain Rubit. Bogris iritsi da. Newmani aurre hartu. Baloia kanpora zabaldu. Ondo Suarezek Mumbruri. Eta Bogris berriz ere baloi hori ikutu du, baina kasultan falta egin da. Epaileak bea bakarrik ari dira komplikatzen, ez ikusitza partidak ez daukala, zaitasunik, baino Zain, Bilibiz eta Gelidiz. Lapurreta indio Garbi asko, Bai, horregatik ez nik uste dut atzetik ikutu duela nahiko Garbi eta hori ikusita zerpitatu diote. Newman askoz motelagoa da Newman eta kokapenean ere uste dut ez dela hain txukuna edo zuzena, hobesan da. Newmanek berak ere zuen falta. Horregan sinisten ze bazetorren zuzenen aulkira Rouler ikusi du aldatzeko prest eta bazetorren esertzen baina esan dut ezu. Jortik eta libreak dituzula. Orduan itzuli da. 2 urte fitxatu du, 23 urteko mutil koskorronek, Oldenburgetik. Iritsi da, Ulmera. Baina aulkira doa. Berriz ere, lehengo gazte bera, Roble. Zen ere, 10 joklari baino ez ditu ekarri, Hau da, deialdia osatzeko nahikoa diren 10 joklariak. Ekarri ditu Liebenak. Gana, ondo utzi dio Bogrisi. Berriz diote Bogrisek ezer on egiten duen bakoitzeko txaloa. Janak legez kendu dio Browni. Begiratu du nor dagoen hor. Hortxe da Mumbrú. Grabatu egia, Suarez kanpoan zen. Pasearen zain, bat, ez, errebotea Rourerek harrapatu ez. Baloia Suarez egikutu du. Eta Xavier gaur falta diren jokalarien artean aipatu dugu. Taylor Brown bere izan zen joaneko partiduan bere taldeko onena jokalari estatu batuarra. Ez zuen ezer askorik egin partida horretan, baina bere izan zen onena 11 puntu, 5 errebote eta 5 asistentziakin. Berarekin batera gaur gogoratuko dugu, Deson Butler da baja, aita izan baita eta klubak baimena eman dio gaur onaino ez iraiatzen. Ana. Suarez. Errebotea kargatzeko esan du azken utxartean Sito Alonsok eta horretan ari dira bai Bogris baita Mumbrú ere bereziki. Rubit. Zain zegoen Bogris. Ondo itxidio, atea. Oita 19 eta 27. 12 puntuko aldea. Atzena dira bidean. Bertan, Suarez. Baloi eske Mumbrú. Hortxe geratu da Brownekin parekatuta. Beko zutoinean. Banatzeko baloia. Ondo Bogrisi. Eta Newman eta Rourer ez dira gai Bogris gelditzeko. Ez, nabarmen ari dira gelditzen, ez, defensa justu xamar horrekin eta hor Bogrisek aukerak izango ditu, gaur zenbaki honak berriz ere lortzeko. Hortxe beste aldaratze bat, 7 daramatza da honeko Bogrisek. Puntuak pilatzearekin batera. Bogris, atzera, Mumbrú dagoen lekura, Rubiten faltaria. Horre, Mumbrú normalean aseri lanak egite ditu eta ikusitana zegoen, baloia bera, falta behartzeko. Arriskutsua bihurtzen da, keino bat egin ondoren, hor defenditzailea, kasu honetan Rubit. Gain gainean egon barra dauka. Bai, amuari heldu dio, ez, nabarmen eta falta garbia. Atera dio Mumbrú. Eta Mumbrú ezer ez dakienez. Iritsi berria delako, Irakurketa azkarrak egiten ditu jokalari honek. Txaloa Mumbruri. Henry. Bernaren bila. Sitok eskatu du. 26 segundu geratzen badira.
eraso luze bat antolatzeko. Bai, aldea albaldin badu mantendu edo areagotu pixka bat, ez? 14 punturen aldea ondo darama partida orain arte Sito Alonsok, baina bueno, momentu batzuetan trukaketa horietan oso errez hurbiltzen dira markara joan, ez? Alemaneko jokalari hauek azkar jokatzen ere ohituta daudelako eta agian baldin bada aukera ondo bukatzeko hobe. Okay, Dairis. Sua, you're your safety player. Okay, try to receive the ball. If not, you're just coming here. Okay, we start the play with 12 seconds. Doesn't matter if they are defending zone or they are defending man on man. We play Fernand. So when we receive the ball, the point guard go here a little, good screen, go here and attack the corner. Okay, but please, this role is very important and we are here. Sua, remember this, Sua. Here, okay? Hey, no foul in the offensive rebound, but go to avoid the easy pass. Let's go. Gaurko jardunaldia eta atorren jardunaldia baino ez dira geratzen, fase hau bukatzeko eta dudari gabe kantxa askotan gertatzen ari denari erreparatu behar dugu. Lehenik eta behin, Bayer eta Banbiten arteko partida oso berdinduta doa. Izan ere, Bayerrek irabazi ezkero, aurreko astean izan zuen aukera. Salkatuta legoke, galdu ezkero, derrigortuta azkeneko partida irabaztea, Ulmen aurka, dirudi zailia denik hori. Hori batetik, eta bestalde, Pedro Martínez momentuz gustora egongo da, Oldenburg berena egiten ari da Limoxen aurka. Baina partidoaren dikan hirugarren laurdenean dago. Zonakako defentsan ipini da Ulm. Ea nola konpontzen duen hori. Dominio denbora gainean, ez, eta oso gertu izan du Janak, jendearen horruarekin eman behar izan du buelta eta egin du jaurtik eta denboraren barruan, 43 eta 29. Bueno, partida neurri baten esperuen bezala doan bidetik doa. Dominio Bilbao Basket ez dago poz asko emateko tenorea momentu honetan, bere helburua bat da, partidua bere ganatu eta erronkaiek prestatzen hasi gerora, eta beraz, alaitasun askorik ez du izango partida honek. Oain, bateaki, ze hori pentsatu den dugun bakoitzeko gerora gauza arraroak eta ezustekoak gertatzen dira azken baten. Ikusita nola darama partida orain hartzen ikuste, nahi bezala ari dela gobernatzen, ez? Eta 7 puntu sartu dizkio, bigarren zati honetan estutu ondoren pixka bat partida. Eta bide hortatik eramaten badu komplikazio gehiagirik ez du izango, ez espero ezagun, ez? Horrela joatea eta errestasunez bukatzea partida. Lehenengo zati honetan saskiratze nagusia, partidu askotan gertatu den bezalaxe eta bereziki lehenengo zatitan Dairis Bertans. 16 puntu egin ditu dagoeneko, kontuan hartu, Bilbotarren aurreneko 8 puntuak letoniarrak sartu dituela. 49 eta 43 eta 29 barka, 14 puntuko tartea beraz. Amaika bat minutu barru itzuliko gara berriro, dirudi partio honetan zailtasun asko izango dituenik beltzezko gizonen taldeak. Berrogeita hiru eta 29 hori da atsedenaldian daukagun emaitza Bilbaoarenan, lasto 32ko 5. jardunaldiaren barruan. Gaur bisitari Ratiopar Ulm, Sito Alonsoren taldea 14 puntu goiti da markagailuan, azelerai gailua gehiegi zapaldu gabe, betiko arazoak taula azpian, begitz aspalditik ezpaitako, 3 aste jokatu gabe darama eta ez da ordezkorik etorri, baina gainetiko taldekiden lanarekin, hasierako zailtasun horiek gainditu ditu Dominio Bilbao Basketek, baita asteburuko kontu zarroiek bazter batean utzi, ahaztuta ditulako Dominionek, eta bere lana betetzen ari da atsedenaldian. Ez dirudi partidu honek zailtasun handirik ekarriko dionik, eta ondo bidean, datorren astear arte itxaron barko genuke, ezta? Jakiteko zein diren hemen multzo buruan eta bigarren tokian bukatzen duten bi taldeak. Banbit Bayer eta Dominio Bilbao Basket iruen artean bi plaza jokoan. Hala dirudi, ez? Espero dezagun ez komplikatzea gaurko partida ikusita, zen lasai etorri den aurkaria. Ez daukalako ez zer jokoan, eta ikusita bere zenbakiak horrela adierazten dute, ez? Partida lasai izango dela. Atxalean,
Nozgorov eta Unixen arteko partida jokatu dute. Azkenik, Unix Kazanek partida guztiak irabazita dauka, 5-5 bigarren fase honetan Unixek, gaur Lanforrek ez du jokatu, baina talde handia dute Errusiarrek, eta partida horretan bitxikeri bat izan dugu lehenengo zatian, Josean, izan ere, bi taldeen artean 19-3 sartu dituzte. 19. Bikoetan ere 19. Hiruko festa. Gero bigarren zatian apaldu egin dira pixka, baina atxenaldeko emaitza izugarria zen, 51 eta 53. Nirentzat partidak zeukan garrantzia kontuan hartutan, niretzako trukaketa horrek mine indio Nozgorovi, garbi dago. Bueno, hori partida hortan gertatu dena. Bestalde, Bayer eta Banbiten arteko markagailuak gora eta bera dabil, alde askorik ez dago. Neurri baten aurreko astean ikusi genuen tankerakoa gaur ere bi talde hauen artean Dominio Bilbao Basketen multzoren barruan. Bayerek irabazizkero sailkapena lortuko du, galdu ezkero datorren astean Ulmen irabazi behar Alemaniarrak. Eta Banbitek helburua betetzen baldin badu, esan beharrik ez dago, Dominio Bilbao Basket eta Banbiten artean egongo dela beste plaza jokoa. Hiruko berdintasun bat ematen ez baldin bada multzoan, ze hori ere gerta liteke, Horrendikan bai, eta, bueno, ez dakigu, ze izango dan hobe ikusita nola dagoen multzoa oso estu, Ulmek dagoeneko amore eman dagoelako. Bigarren zatia laizter hasiko da. Lehenengo zati honetan, Bertansek 16 puntu sartu ditu, Bogrisek minutuak izan ditu beste behin. Eta lana txukun egin du, 4 puntu eta 7 errebote daramatza greziarrak, txaloak. Gari bateko txistuak dagoeneko iragana dira hemen. Eta jokalari kutxuna bihurtu da bide batez, gezurra dirudi. Bai, nik uste dut erakutsi duela, oso langilea dela, hemen zalantzak sortu zituen, temporalden hasieran, baino Joztikan aurrera erakusten ari da, jokalari langilea dela eta maitatu aldi berean. Josean, gauza bitxiak eta kuriosoak egiten dituzte entrenatzaileek eta zesanik ez zitor. Aurreko astean, Todorovic bostekoan ipini zuen. Todorovicek jardunaldiko jokalari ikusgarriena eskaini zuen Munichen. Gaur, minutu bat bera ere ez, hau da, minutu bat ez, segundu bat bera ere ez. Aulkian eserita dago. Bai, nik uste beharekin zerbait badaukala, ez onerako eta ez txarrerako. Nik uste beak eskatzen diona ez diola ematen, eta... Aitasuna eta gorrotoa. Bai, apustu hortan beti galtzaile jokalari izaten da. Ez dago bat ez besteko hori, bien artean nun bait. Edo bat edo beste. Gogoratu Bayernen aurka, 10 bakarra jokatu zuela. Oia. Eta hori etxean, edo zeinentzat zigorra da, Bai, noski baiet. Nik uste dut beak espero duela, kalitatea badaukala jokatzeko partidak, baina agian Zitoak eskatzen dio, Zito Alonsok implikazio gehiago taldeko defensa hortan, eta hor ez du lortzen, Oreka, erasoko jokoan doa izuarria dituen jokalaria da, barnekaldi horietan eta baina defensan biun xamar. Zuk zure garaian horrelako zigorrik etzen unipintzen, Edo horra bazeinen oraindik. Bueno, entrenatzaileak atake batzuk izaten ditu noiz benka, eta horrelakoak. Histeria. Bai, erakusten dira. 53 eta 29. Punturek ez, bigarren zati honen hasieran. Segundu askorik ez oraindik. Newmanen pantaila hortxe dauka. Gainditu du Bertansek. Newman eman. Eta hori da, irtenbidea Braune Henrirekin aurkitu du. Ez dut errebota ondo itxi Suarezek eta Ruofek. Rebling. Hori azken baten defentsaren akatsa da. Ruofek akatsa erasoan, eta hemen ere zintzaindurik, bere aurkaria errebotea kendu egin dio. Muturrean eta hor oso ondo aprobetxatu du Ulmeko jokalariak bukatzeko bere jokatzea. Partia hori daukan itxurarekin, bosteko ez du errepikatu Zito Alonso, bigarren zatiaren hasieran. Eta Zito Alonso ez dago gustora, Rufen lanarekin ikusita berekoi ari dela jokatzen, kaskagor erasoan, ez dula ez askorik lortu orain arte eta defensan akats gehiegi ari da egiten. Gaur badauka taldekide hoi bat bere aurrean, Morgan. Morganekin aurreko denboraldian Göttingenen 7 partida jokatu zituzten elkarren ondoan. Eta egia esan, kantxan ez dute gehiagi kointziditu, gaur behintzat. Eta aurreko partidan ere gutxiz, Morganek minutu asko eman zituen aulkian eserita faltengatik.
Txapel bat jarri dio Rufek, Morgan, bere taldeki doiari. 43 eta 31. 12 puntuko aldea. Azkeneko bi partidek izan duten Algara ez dauka honek, oraingoz. Ana denboraren barruan, jaurtiketa, bueno, azken segunduak. Zer patxada erakutsi duen, jokaldi hortan. Espezialista da. Txirriña astintzen. Levinkana. Harri. Bogrisen jarraipena ona zen. Newmanek falta du. Talentu apur bat, jokaldi horietan. Berriz ere erasoko posizioan kokatuta dira beltzezkoak. Baloi eske Bogris, bertan segaldiz, Ruofi eman dio. Harri gainean, orain Rubit irten da. Suarezek eman dio. Arnaz pixka bat, Ruofi hor, eta araz ere egin duen. Bi eta biko jokaldi hortan, goikaldean, etekin izugarria lortzen du, zeharkako blokeo horietan, gero ireki egiten dira, pick and pop oso berezia jokatzen dute, Sito Alonsorenek, eta horre portzentaiun bat lortzen badu iruko marratikan, gina handia, egin zezake. Talde aproposa du Sito Alonsok jokaldi hori jokatzeko, ligan erabiltzen dute asko, eta Euroliga, Eurokap honetan, talde eraginkorrena da. Dominion Bilbao Basket, hasieratik gainera. Ana, ondo utzi dio Bogrisi, Newman iritsi da, Bogris motel aritu delako. Agian keinu bat egin balu, nik uste eta aukera bat zukala, falta ateratzeko eta zergatik ez sartu, aldi berean ere. Baina aurreatu zaio Ruofe Henriri, Suarez, zain gelitu behar, Ana agertu da. Berbide markaketa gainean da. Adarra jotzen, deak ikusi du. Gerritikan hor kontaktuaren bila neurketa bat egiten. Rembli ez dago gustora. Hala ere esan berde. Bai, egin dion Gerri joku honekin gutxiago, Agurtu egin dio, bai. Hala ere zenbaki harrigarriak ikusteko aukera izan dugu, 12 asistentzi banatu ditu. Lehenengo zatian Dominion Bilbao Basketek eta bakarra, Pasean bidez jokaldi bakarra bukatu du, Ulmek eta horrek adieraztuko. Ara Janak berriz ere inberko du lehenkoa, ez Bogris eman, eta Bogris atik ez du begiratzen Saskira. Ruof, azken segunduan hau ere. Bogris pentsatuko zuelako, nik ez, kanpoan dagoenak erabaki behar du. Aurreko jokaldian gertatu zaiona errepikat etzedi. Urratxa. Oso ondo, itxi diote Henryri, hor pasabidea. Eta dagoeneko 15 baloi galdu ditu Ulmek. Talde jokorik ez dago, Ez. Eta falta dituen jokalariekin gutxiago. Suarez. Buelta garri eman da, ez, Bogris. Hore baterako aldu, bajarritzen ibazeukan hor. Hain garbi ikusi du Saskia. Konturatu denerako, jokalari bat zeukan gainean. Bogris. Txaloa. Bai. Ana. Greziarraren zaida. Laguntza behar duelako, irten da Newman. Orain, kirola betasun falta, araudiari iso eginez, epaiek, Janak egin duen falta honengatik. Berez, behin baloia galduta, hori egitea alperri zen. Hobe dugu, Saskia lortzen utzi. Askotan erabaki hori ere hartu behar da, aukerdeik izan daukatu. Jokatzeko intentzio hori gabe, orain aldaketa egin behar du Sito Alonsok, txarroa nolan ere Janari. Berez, hirugarren falta zen hori, hartara aldaketa. Bai, badazpada ere, espaldin bada gehiagik komplikatzen partida, atxede txiki bat hartu, hirugarren falta. Dagoeneko 4 puntu egin ditu eta 5 asistentzi banatu, eta nahi bezala ari da kudeatzen partida. Ondo etorriko zaio, aukitikan ikustea momentu enten partida. Josean, multzonetako txapeldunak normalean Berlingo Albarekin neurtuko ditu indarrak final 8-renetan. Beste Alemaniar bat. Hori da. Eta bigarren bukatzen duenak berriz, Milanera egin beharko du lehenengo partidan. Hori bai zaila izango dela. Hau da,
modu batean edo bestean, urrengo kanporak eta jokatu behar badu Dominio Bilbao Basketek, zaila izango du, Bai, ala dirudi ez, ala ere espero ezagut, hori gertatzea, onerako izango delako. Rubin, Henry, bote batekin hurbildu da eta hor aukitu du jaurtitzeko parada. West Virginiakoa. 14 puntuko aldea. Bertans. Rauli eman. Garez ondo hartuta zeukan Henry, naiz eta desoreka zegoen hor. Bestaldean da zain orain Suarez eta iritsi da Rubin, baina beratu. Bueno, eta Alemaniako ligan sekretu gutxi dago. Euroligako bi talde indartsuak, eta bereziki Brose Basket lidertzan da. Han 20. jardunaldia jokatu denean. Eta atzerago, apur bat atzerago, Bayern Munich. Bertanzez, Newman. Lehen aipatu bezu, ez? 100 puntu sartu zituela, ez? Oain dela gutxi, baina ikusita gaur nola dabilen enasoko joko hortan. Ez dirudi, ez? 60 irusteko ere gaitasunik izango denik. Bosgarren minutua bete da. Hori zentzat oso zaila zen, pase hori jasotzea. Baina bere buruarekin haserre da. Eta hori uste dute keinu adirazgarria dela. Txalotu barrekoa. Bai, noski bai ez. Nik uste beak ere aukera bazukala, gehiago makurtzeko edo azkarrago juteko baloiaren bina, hori desagertatu eta... Zito gehiegi eskatzen dio makurtzea, ez da? Andorran ez zuen gan hori hainbeste egin behar. Goikaldean jokatzen badu, behikaldean zailago izaten da, ez? Bete beharrak talde bat beste aldatzen dira. Brownek Newmani goitik, Braunekin beharrekatuta zegoela ikusita. Itxartasuta. Hora dienetxu jokatu du Brownek, horrentxe bosteko eman dio Newmanek, pase hori ondo eman diolako. 51 eta 51, 10 puntuko aldea. Bueno, eta Euroligatik erorietako beste talde entzutetxua, Tel Aviveko Maccabi, ez da gizailkatuko den, Gaur ere galtzen ari da, eta beraz, azken jardunaldian, gaurko emaitza hauekin, etxean irabaztea behartuta legoke eta gainera ondo irabaztea. Niziren kontra. Disneyrekin du, bai. Eskerrak gaur Unixek Nizi irabazi dion. Bai, baina bien arteko borroka izango da Tel Aviv datorren astea. Garbi, irabazten duenak aurrera. Hori da. 10 puntuko aldea markagailuan, beltzezkoen aldera. Base hori itzaio iritsi Erbeli. Newmanek ikusi du Raulen intentzioa. Utz eta 8ko partziala, jaso du, Zito Alonsoen taldeak horregatik anustartea, gauza konpontzeko, baina ez dirudi, ondo, ari dene jokatzen, 3. laurdenota. Falta, Rofek. Momentu honetan lau estatu batuar eta Alemaniar bakarra du kantxan Ulmek. Garbuofen partidua gazi goztua esan nuke, 7 puntu sartu ditu, baina orain arte ohituta gintunera, hau da, talde Alemanarren eta sekulako partiduak egitera, ahora egian maila hori apurtxo bat keitxe egin du estatu batuar. Zortzi puntura, Utxe eta marreko partziala, hemen 8 goitik zen, duela minutu batzu de Dominion, eta orain 8 puntuko aldea baino ez. Lau metrotik, Herbel. Ondo, irakurri du hor Munbruk, beheko zutunetik aukera bat zeukala, laguntza txiki bat esken dio. Newman erreboterako presen eta bakarrik utzi du Herbel. Henry. Borganen falta da, helduta zeukan Borja Mendia. Eta Munbruk ez dakize esan dion. Ui. Baina pai Italiar nagusia sartu da hor, tartean, bien artean. Bueno, Herbel ere
Arragotzen, espada. Eta bai Morgan eta Mumbrú ditu berriro Zain jaunak. Jokoaren esarreak, ez? Mumbruen partida ez da bikaina, eta Morganena... Ez que Morganen partidua ez joanekoa eta ez gaurkoa. Ez. Mendia, Mumbrú. Pase ateratzeko tan lehenago behar zuen. Ikusi du zirrikitu txiki bat, baina berehala itxi diote. Aukera hori Mumbruri. Eta zita Alonso kontu eske, ez? Jokaldi klase zen hori. Antisistema da, nola? Bai. Noski bai. Izen dotorea da hori. Genter, Morgan. Mendiarekin paregatuta. Bi irul gizonen laguntza etorri da. Fermer, Newmani eman, beko baloi hori jasotzea ez zuen errex, eta hala ere hartu, jaso eta sartu. Newmanek. Lana ari da betetzen, dagoeneko 8 puntu, eta 7 errebote. Bueno, bereizgarri nagusi hori da, langilea. Doaiak falta dituen arren. Pantalla ona Herbelek, Mumbruri. Amaika goiti, Dominion. Fermer. Brownie eman. Brownie nahiko alandauka bertan zorreukita. Morgan eta Mumbrú. Aserre daude. Eta Morganek hor. Mumbrú ikusi du lurrean. Behidatxoa. Eta bere ala atzera. Mendia. Bozketa Mumbrú, Fermerrekin, bestaldean ikusi du Raúl, pase hona da. Herbele laguntza behar. Oain nora. Hor kontuz, pase azkarra espalin bada, eta beso armatu gabe zeukan bezala Herbelek ez zeukan, Newman gainera etortzeko hastia izan du, Newmanek. Oso jokalari altua da, ez? Eta hemen ikusten dugu zenbateko aldea dagoen, eta hor aukera izaten ditu jauziketa hori punteatzeko, eta hor Herbelek zailtasun izugarriak izan ditu ondo bukatzeko jokan. Genterrek Fermerri, orain 3 jokalari Alemaniar eta 2 estatu batuar ditu kantxan Ulmek. Eta ez egitura batekin, eta ez bestearekin, ez tiru dio zurrutire ditxiko denik. Pase hori zuzenean Genterri mandio Raúl Lópezek, Genter oso azkarra da. Urteak bai, baina doaiak ez ditu baztertu mutiko honek. Txaloak, zer ere lo hartzen ari da Dominion Bilbao Basket, lo hartzen esango nuke bez. Aldearen erdia galdu du laur notan, 7 puntu, ez? Momentu enten, 14 zituen atxeen aldean. Eta espero dezagun berriz ere tartea areagotzea lasaiago bukatzeko partida. Hartara erabaki zuzen hartu du Bertansek, Newmanen aurrean, bigarren falta Alemaniarrak egin. Eta hortiketak izango ditu Bertansek, 16 puntu lehenengo zatian eta geroztik ez du gehiago lortu. Eta laurdena amaitzear da, izango du aukera. Hiruko marrati dituen zenbakiak Eurocup honetan ikaragarria dira, baina jaurtiketa libre marratik ere zenbakiak ez dira bat ere xamurrak. Genter. Morgan. Laguntza ikusi du, Fermerri zabaldu, esku bat ez. Raulen akatsak zigortu ditu Sito Alonso, Bori itzuliz kantxara berriz. Bertans. Hau eta beste eraso bat faltako du laurren honek. Borirena barrutik kanpora hartzen da. Genter. Faltargia. Nahi eta ginikoa.
Genter egon edo ez egon kontrolean eta jokoaren kudeaketan asko nabarmentzen da Ulmen jokoa zuzena edo kerra den. Bai, asko nabaritzen da, ez? Eta hemen ikusi dugu, adibide bat, behaz entzudun ari zen jokatzen, eta hor falta nabarmena egin dio Borja Mendiak. Agian gorputza jartzeko eskatu dio Sito Alonso, eta horregatikan adierazi dio. Falta bat agortu dezaken Dominionek. Bai, hori gertatu delako, baina nik uste dut gorputza jarri ezkeo Genter salduta zegoela. Set a good backspin for Björn. Björn, you go all the way to the corner. You might have a shot. Come off this out. Might have a shot. Josh set a screen. Loving it. Berrogei urte baino ez ditu. Ebena jaunak, entrenatzaile gaztea. Eta egia esan, hango aulkietan, punta-puntako taldeak ez direnean, entrenatzaile gaztea daude, berrogeita 5 urteren buelta horretan. 6 segundo geratzen dira. Eta jabetza Radiopar Ulmek izango du. Brown. Zurra dirudi, 6 segundotan, 2 aurkiketa aldaratze luze baten ostean egiteko parada izan dute germaniarrek. Ez dute asmatu, 58 eta 59 eta hori izan da honena, ze defentsa etzen bat ere adi horre. Markagai honen bestez, 9 puntuko aldea. Gaueko 10 izateko 10 minutu eta dagoneko multzonetan, Dominion Bilbao Basket jokatzen ari den multzonetan, talde bat sailkatuta dago. Bayern Munichek irabazi egin du azken baten 10 puntu batik, edo bukatu espalin bada 10 puntu batik irabazten ari zaio Banbiti, eta beraz Pesicen taldeak lidertzan bukatuko du sailkatuta. Eta horrek zesan nahi du, datorren astean Turkian, Bandirmanen, Banbit eta Dominion Bilbao Basketek erabakiko dutela bietako zein sailkatzen den multzonetan 2. postuan. Alegia normalean Armaniren aurka jokatuko duen aurkaria, hain justu ere. Bayerrek 2 huts ezin zituen etxean egin, garbi dago. Eta ez utzi gainera etxeko lanak azken jardunaldirako. Bai, normala denez, ikusitan nolako porrota jaso zuten, oen dala este bete hor bai zuela espero Pesicek, partia hori galtzea. Oso asarri bukatu zuen partida, eta gaur nola edoala irabazi beharra zeukan, bestela azkeneko jardunaldian guztia jokoan izateak arrisku izugarriak izaten ditulako, eta badirudi onbidean eraman duela gaurko partida. 77 eta 72 irabazi dio Bayerrek Banbiti. Eta Josean Xavier, ez da izango Bayern talde alemaniar bakarra horrengo faserako salkatuko dena, final zortzinetarako. Oldenburgek ere salkapena lortu baitu, azkenean Limosi irabazi egin dio 4 puntugatik. Eta kinkalarrian uzten du emaitza horrek Valentzia, izan urrengo jardunaldian Limosek irabaziz gero, talde Taronja kanpoan izango baitzotek. Bueno, izen sonatu gehiagore gerta diteke bazterrean gelditzen direnak, Makabi esate baterako. Herbel. Keino adierazgarri egin du buruarekin, bai, baina kostatzen editzaion burua astintzea atzerak azetorrela. Bermer, orain aske zegoen eta jolari alemaniar gaztearen iruko atorri da. 71 eta 52. Erantzun azkarra. Hori. Laurdena. Orain arte hemen jokatzen ari den 8. partida du aurtengo Eurokapen Dominion Bilbao Basket. Edo besan da. 7. Boris. Genter. Morgan. Browni utzi.
Raudu irten da, hotxe da zuloa beraz, eta falta Munbrurena. Beratu xamar iritsi da laguntza hori egitea, ala ere, aipatu behar dugu, ez? Sito Alonsok nik uste nahi duela estutu zerbait gehiago hain momentu enten, ez? Taldeko defensarekin, lortzen duen, areagotzea pixka bat marka joan, alde hori eta lasaiago iristea, ez? Hala ere, bueno, erantzuna nahiko ona eta zuzena ari da ematen, ez? Ulmeko taldea, eta badirudi, oain ikusten duela, oain dikan aukera, partida hori irabazteko. Gaur dena den ez da duela 3 urteko 101 puntu hietara iritsiko Dominion. Beste datu bat nahiko eigarria estatistikei begira. Jokalari asko sartu dituzte puntuak, baina bakarrak sartu ditu 10 puntu baino gehiago, Bertansek, 18 garamatza. Baditu guain bat jokalari, 6, 8, 7 punturekin, baina beste inorez zenbaki bikoitzetara iritsi. Eta Alemaniako liga nahi noikoa duten urrundiko jaurtik eta horretan gaur, antzu dabil, Ulm, 2 iruko baino ez ditu sartu. Eta ez da beste taldekin alderatuta gehiegi jaurtitzen duen taldea, 14 saiakera egin ditu. Aldiz, Dominionek 27 saiakera egin ditu marra horretatik. Bertan sekatzera, ondo zabaldu dio Erbeli Borik. Eta baina Erbel eta Morganen artean kontua badago, lehen Munbrurekin gertatzen moduan. Niko lana baitu Morgan. Bai. Morgan. Hori xiliatu da, ze lehen ez da egite falta ezote dioen Borisek egin, baloia jasotzerakoan. Bai, baina nik uste deak ere irakurketa azkarrak duela, ez? Jakitu lehen ere borroka izan du, hor paliak ere oharra banatu dio eta guain etzekoan beharrik ikusita nola dagoen partida behar ez da. Bere taldeko saskiratzaile eta errebotatzaile nagusia zen, bigarren fasea hasi arte, eta apatian lana ez da txukun egiten ari, lasto 32 honetan. Rápido, rápido, rápido. 11 puntuko tartea. 7 minutu terdi bukera iristeko. Munbru, gustoko lekuan. Beak eskatu du jokaldia, alboko marratikan. Eta berriz ere tekin izugarria jokaldi dut. Iaia guztietan lortzen du zerbait, Dominio Bilbao. Morgan. Rourek, Fernerri, Getter, ondo Bori, kontrarasoan dator Munbru, Fernerren aurrean, eta eutxi indio Alemaniarrak. Dena etxaloak Borirentza dira. Baloia suediarrak eskuratu baitu. Suerte apur bat falta izan zaio, ez? Orain arte bere jaurtiketetan bestela partida borobila darama, ez? Defensako lana bikaina izan delako. Baino jaurtiketetan bakarra lortu du orain. Bertans. Dio eskubiko aldea mana izan. Txalo hauen nahi zituen jendeak egin, Nori eta Bogrisi. Bueno, eta pixkanaka saskia txikitzen animatu da txapelketanetan bederen. Baramatzalago bakan batzuk. Fernerren falta. Ni benate gaztenei kargu hartzen. Kasunekan Roureri, hortxe ikusiko duzu, sekulakoak esan dizkio. Gaztea aurkian dugu orain bere ordez berri hon neuman kantxa. Sandio, gaur gaudean garagardorik ez. Zigor Hori hartu gaute. Boris. Hor ikusi dut hortzen. Hor, taula azpian, zinezkoa, Newman egon da. Newman, atzera berriz.
Ri. Apal esaparko dugu, ez da? Epaiek isilik geratu direnez. Bai. Bueno, abantaila gutxi gortu du ala ere. Dena den pibota baino askozaz aurrerago ipintzen da Henry. Eta hartara etortzen dira gero Fernerren falta berriz, Monbruren gainean. Bai, eta falta honekin bonusean sartu da Ulmeko taldea. 5 minutu terdi geratzen dira, eta garbi dago Dominionek helburua beteko duela. Alegia garaipena arriskuan ez du izan. Eta ezer asko egin gabe, hortxe da, markagailuan 14 puntuko aldearekin. Bueno, oso zuzen ari da jokatzen Suediara. Bai, eta gainera denbora kontrolatzen, ez bezala 3 segunduren faltan etorri da pase hori. Lehen Bogrisekin, orain berri Zerbelekin. Egia esan Dominionek defentsa zuzen duen bakoitzeko jaria falta du Ulmek. Ze askozaz joera nabarmenago dute transizioan jokatzen estatikoan baino. Bai, asko kostatzen zaio Ulmi, ez? Lehen aipatu dugu, bakoitzak bere kabuz nahi ditu bukatu jokaldiak, asistentzi gutxi ikusten dugu talde jokoa, ez dauka inbestekoa eta hor bai zaitasuna ditu. Egizioa. Bogrisena ikusi eta gero Orbelek ere bera egin nahi zuen egin. Hemen aukera izan du. Biruko baino ez, eta zenba baloi ematen ari den bereziki bigarren zati honetan. Dagoeneko 17 dara matzak. Eta sensazio txarrak hemen baloia galdu ondoren jokalari bakarra. Atxi delako, ez? Defensako lan hortara eta beste laurak gelditu dira. Begiratuz zer egite zuen aurkaria. Azkeneko 8 minutuetan ematen du Ulmek dagoeneko eman duela partidua. Bainek ez ari zaio aurre egiten Dominioni. Libenat bera serie egin da, eta lasaitasunez guztun ari da dena. Borirekin aserre Sito, ez duelako ondo kudeatu eraso hori. Baina Munbruk alaber, 2 segunduren faltan egin duen jaurtiketa hori, uste askozaz gehiago landu zezakela. Batzutan bilatzen du, ez? Beste aukeraren bat. Bain, Monbruri ez dio ezer esango Sito, eta bai Buri. Newman, atzera, Ri, zabaldu da Rubi, gaur ezer asko. Egin ez duen jokalari polio balidun horietakoa da, baina hemen ez Morgan, ez Rubi, eta Padler falta dutenez, hirukote horrek gaur ezer gutxi. Gaur eta kanporak eta honetan. Nago nuke. Bogrisek atera dugu, baloi hori. Dotore izan da ba, jokaldea, ez? Gori dintzat. Gero aldageran esango dio Zudiena, gaizu, 2 puntu kendu dizkiazu. Pasea, oia, zesku zabal. Kendu eta gero gainera eman. Hogei puntuko tartia. Rubiti buruz aipatu nahi nuen, gaur ezer gutxi, baina aurreko partiduan Bundesligan Hagenen kontra bere izan zela honena, 24 puntu eta 30 baloratzearekin, baina ezkia beste mundu bada. Baina aurreko partiduan Ranangan hori egiteko aukera proposa izan zuen Ulmek. Eta gainera estadistika edo porzentai honekin Hagenen kantxa txikian. Todorovicek bat aztuta, ez dira dire gaur jokatuko duenik Deianek. Hortza ikusten dugu alkian, ez oso pozik noski serio saman. Beti ere bere taldekidei bosteko amanez eta... Dena den Josean, gaur ez dago kantxan, aurrekoan ere 10 bat baino etzenen kantxan egon. Datorren astean ziur naiz beharko duela Sito Todorovicen adore hori, Turkian.
Badirudi, hala ere ez da, ez ulertzeko modukoa hor barneko kontuak daude, ez bai batek eta besteak badakite zer nahi duten eta zer egin behar duen eta hori espaldi badu betetzen Todorovicek. Azkarrago behar luke izan alde hortatik Todorovicek. Eta ez zait iruditzen burua belekuan daukanik. Agian eusko xamarra da, baina Oxito Alonso ere bai. Peter de bukara iristeko, garaipen eskuetan dute beltzezkoek. Eta bide batez, nahi zutena lortuko dute azken jardunaldiari begira. Lehiatzeko aukerarekin iritsiko bai dira. Hemen etxean, Banbit eta Bayerren aurka galdu eta gero etzirudien, egoeranetan iritsiko zirenik. Rof, ez, Mendia, bai, Borjaren aurreko puntuak. Partida hontan, Henry, Aboriren falta. Jarraitu du Bilbotarra borrokan. Desorekatuta gelditu da eta borroka horren ordaina jaso du Borja Mendiak. Todorovic ala ere aulkien ez dago kieto, geldi. Ez, orentxo bertan altxatu egin da, zakarrontzera joan da, zozer botatzera, benetan. Askazalak uste dut. Bai, hariteke. Jati nahi diralako. Eta patxadan itzuli da berriro leku. Dutxa beharrik ez dauka, ez? Izerdirik ez du egin. Suarez. Mendia, Ruof. Nundik atera du paso hori? Hankartetik. Benetan, jokaldi polita Ruof eta Boriren artean. Bori eskuzabalari dela esaten ari ginen, eta Ruofek hemen ze esanik ez. Baina arte ikusi dugun jokaldiri politena, Bak. Elitu eta bertatik jaurti. Suarez. Eta eritxi Fermer bai. Egia esan, igandean izan zuten aurkari edo zezena aurre egin da gero, gaur Ulf, benetan opari bada, Atzalde pasa etorri da, ez ikusita ze jarrera erakutsi duen hasiera-hasieratik, ez entrenamentu moduan. Eta zerbait eskutun doren dominio basketek nahi bezala, hausi du partida. Entrenatzaileari begira gelditu da, 50 segunduren falta, markagailuan 20 puntuko aldea. Hori disiplina da, Bap, urrutik, bai. 17 puntuko tartea. Pausoan aurrera Torbori. Bilbotarretzat azken eraso izan daitekena behar bada. Rof. Bori zirten da, jarraipena badago, pasea ez du jasoko, baina Bori bestaldean bakarrik, eta hotxe erantzuna. Txaloaz, laurdena egiten ari da, Bai, laurdena bikaina ari da, betetzen, langile, antolatzaile, defenditzaile eta behartuen saria iruko marretik. Bai, eta beste irudi bat Juanek zuzenduko dit, baina aldi berean zutitu dira Raúl, Bertans eta Jana aulkitik Boriren jokaldia txalotzeko. Bai, partida erraldoia egiten ari da azkeneko laurden honetan eta guztia ematen ari da Tobias Bori, suediarrak eta noski ospatzeko berarekin batera, ze suediarrak berak asko ospatu du zauskidek eta hori hainbat aldekide altxatu egin dira. Azken azperenean Henrik azkeneko 2 puntuak sartu ditu, markagailuan 83 eta 65, azken baten 18 puntuko aldea. Arazorik gabe, Dominionek helburua bete du, iragarkiak zain dauzkagu eta horren bueltan zuekin izango gara protagonistekin hitz egin ahal izateko. Bayerrek 77 eta 62 irabazi dio Banbiti. Dominion Bilbao Basketek 83 eta 65 Radio Park Ulmi. Datorren astean multzoko bigarren postua Turkian Banbit eta Dominionen artean. Ea kapitainak zer dioen, Juan? Bain zuzen ere horri buruz galdetuko diogu, baina lehenengo gorko partiari buruz. Bueno, ya había que ganar, está claro, y desde fuera da la sensación de que no habéis sufrido demasiado. No sé por dentro cómo ha ido la procesión. No hemos empezado muy finos, pero al final hemos ido cogiendo un poco de ritmo y al final creo que hemos hecho un buen partido, bueno, el que necesitábamos para ganar.
Encima Bayer ha ganado, bueno, entonces la primera final la tenemos la semana que viene contra Banvit en su campo. Eso mismo te iba a preguntar, al final os vais a jugar a toda una carta fuera de casa, lleváis 7 de 7, eso os tiene que dar confianza, ¿no? Sí, bueno, la confianza que estamos jugando bien de casa, fuera de casa, pero bueno, será un partido muy complicado, entonces bueno, tenemos que intentar pues hacer un buen partido allí, intentar ganarlo como sea. Sí, rápidamente, ellos os ganaron aquí, sobre todo en ese último cuarto fatídico. ¿Qué tenéis que mejorar respecto al partido de aquí? Lo primero es el último cuarto, ¿no? Pero bueno, yo creo que es lo que tú decías, ¿no? Fuera de casa estamos haciendo buenos partidos, entonces simplemente pues intentar pues seguir en la misma línea. Primero tenemos un partido muy importante en Murcia aquí en el fin de semana y luego pues ir a Banvit a intentar ganar de como sea. Pues muchísima suerte para ese partido, gracias Alex. Entzun duzu bakabitaina, finala izango da azparik gabe Bandirman jokatuko duen partidua Bilbao Basketek eta hori irabaziz gero urrengo fasean final 8etan izango dira beltzezko gizonak. Bai, eta etxetik kanpora orain arte 7 partida jokatu, 7ak irabazi ditu. Joxean Lalur pentsatzekoa da, bide horretatik jarraituta, 8. ere Patrikara ekarri barko lukela Dominion Bilbao Basketek. Auskalo, ea horrela gertatzen den, ez? Espero ezagun partia hon bat jokatzea. Munbruk aipatu duen bezala, ez? Etxetik kanpo oso ondo ari delako jokatzen. Hala ere, bueno, ikusita zer dagoen jokoan pentsatzen dut Banviteko jokalariak ere berdina pentsatuko dute. Astea luze egingo zaio talde bilbotarrari, Hala dirudi, eta ikusita, ez, zer daukan aurrez aurre, badirudi, hemen aipatu du, Murziaren aurka dagoela, lehenengo partida, baina agian helburuak hemendikan aste betera jarrita izango ditu Dominion Bilbao Basketek. Hori datorren astean izango da gaurko lana beteta, ea datorren astean zer gertatzen den, baina Munbruk esan duen bezalaxe lehenik eta behin tartean ligako parti hori berriro etxean Murtziaren aurka. Besterik ez, ea datorren astean Banvit eta Dominionen arteko parti horretan zer gertatzen den garaileak txartela eskuan izango du. Besterik ez, hurren arte!